Arratsaldeon, Albert Dani Argitaletxearen izenean, mila esker, etorri zareten hoi. Koldo Mitxilena kulturuneari, areto honen ateak zabaltzeagatikan, eta bereziki zuri, Olaia, gaurkoan Mikelekin solasean aritzeagatik, eta gurean izateko egin duzun aleginagatik, futbolari esker, ezta? Eta, dakizuen bezala, Olaia, Euskadi Irratiko Baipasa irratsaioko aurkezlea da, entretenimendua eta informazioa uztartzen da bertan, 3 orduz, astelehenetik ostiralera, eta bertako gidaria da 2020 urtetik. Eta Mikel Reparaz, nazioarteko informazioan aditu eta aritutako kazetaria da. Besteak beste, Estatu Batuetan 5 urtez bizi izan da, eta denbora horretan 50 estatuetan barneratu da, Floridako heriotza korridorearen iluntasunetik, Alaskako ilunabarrik gabeko egun amaigabetaraino. Eta gaurkoan aurkeztera etorri zaizkigu bi kazetariak, oraindik ere gure artean lehen mailako arazoa den arrazismoari aurrez aurre begiratzeko saiakera. Terrenoan bertan, testigantza zuzenak jasoz, osatu da gaurko Estatu Batuen erradiografia hau, Amerikaren arrakalak. Mikel Reparaz, kazetari zailduaren urtetako esperientzia irauli dena bertan. Mila esker, nahi duzuenean, daitezkete. Bueno, planteatu dugu konbertsazio bat bezala, pixkat liburutik hasita eta gero aktualidadera, baina nola familian gaude, galderak dituzuenean edo, norbete galderak baldin baditu, egin ditzake. Bueno, Trumpek hauteskundeak irabazi eta hurrengo egunean justo, inprimatu zen liburua, 2020an argitaratutako Las Grietas de América lanaren bertsio berri bat dela, esan genezake, baina irakurleak zer aurkituko du liburu honetan? Bueno, arratsaldeon, liburuaren, zuk esan duzun hori, argitaratu behar zen, Estatu Batuetako hauteskunde egunaren inguru horretan, eta hain zuzen hori Oierrek ongi daki, inprimatu behar zen hauteskunden egunean bertan. Orduan, ni Estatu Batuetan nengoen orduan, Washingtonen, eta telefono dei bat izan genuen, errotatibak gelditu, eta horrela kontatuko dugu liburuan nork irabazi dituen hauteskundeak, eta beraz liburua amaitzen da, esan zagun, Trumpen garaipenarekin. Egia da, dela beste liburu baten bertsio bat dela, Las Grietas de América peninsulak argitaratu zuena 2020an, eta orduz gero gauza asko gertatu da Estatu Batuetan. Orduan, liburuaren, esan dezagun, bizkarrezurra hori bera da, Las Grietasen estruktura bera du, baina da bertsio bat, alegia, gertatu diren gauza guztiekin eta azken urteotan Estatu Batuetan izan den eraldaketa handi hori ere nolabait ere biltzen duelako liburuak. Hala ere, ez da aktualidade liburu bat. Arrakalak, edo Amerikaren arrakalak da azkenean gaurko egoera nolabait ere ulertarazteko edo trumpismoa nola sortu den, gaur egun gauden eszenatoki ia distopiko hau honetara nola iritsi garen azaltzen duen liburu bat. Eta horretarako abiatzen da Estatu Batuen fundaziora. Estatu Batuak 13 koloniek osatzen zuten Erresuma Batuaren posesio bat zen. Eta nolabait ere independentzia lortu zuetenean, gerra baten bitartez, estatu berri bat edo herrialde berri bat sortu zen, baina herrialde horrek hasieratik izan du Estatu Batuetan bekatu original bezala ezagutzen dena, esklabotza. Esklabotzaren gainean eraikitako herrialde bat izan zen. Eta hori ez da anekdota bat, hori da, hain zuzen ere, Estatu Batuetan gertatzen den gauza edo Estatu Batuek izan duten bilakaera historikoaren azalpenetako bat, Estatu Batuetan betidanik barruan izan den tentsio eta gatazka azaltzeko oinarri bat, hain zuzen ere, esklabotza horrek sortu zuelako gutxiengo zapaldu bat Estatu Batuetan, ez soilik Afrikatik etorritako esklabuen ondorengoak, baizik eta baita ere bertan bizi ziren indigenenak, eta gerora etorri diren hainbat eta hainbat immigrazio olderena. Eta horrek, nolabait ere, arrakala batzuk sortu ditu Estatu Batuetan, eta gaur ikusten ari garen hau, hain zuzen ere da, arrakala horien eta gatazka horren emaitza. Liburuan zuk gatazkaren kontzeptua behin eta berriz aipatzen duzu, orain azaltzen ari zinen hildotik, jatorrian esklabutza zen gatazka horren jatorria,
baina geroztik hainbeste gauza pasa dira, oraindik ere hori ulertu behar da gaur egungo Ameriketako Estatu Batuak ulertzeko? Bai, Estatu Batuetan aita fundatzaileak, aitak denak gizonezkoak zirelako, ez, eta ez gizonezkoak soilik ziren, gizonezko zuriak, ingelesera hitz egiten zutenak, eta gainera esklabuen jabe zirenak, hau da, jauntxo esklabistak ziren, ez, bai Jefferson, bai Washington, eta beste guztiak, ez. Orduz gero, Estatu Batuetan sortu da nolabaiteko botere bat, ez, supremazia zuriaren boterea, azkenean, ez, eta egia da, beti hasiera-hasieratik erresistentzia bat sortu dela baita ere, ez? Eta resistentzia bat egon dela, bai esklabuen ondorengoek bultzatua, edo herri indigenek hainbat gerraren bitartez, hori ez da hain ezaguna hemen, baina hor bada historia bat 19. mendean oso gatazkatsua bertako nazioekin, ez? Edo herriekin izandako gerra horietan. Eta bata bestearen atzetik, historiaren atal guztietan bada gauza bat etengabe errepikatzen dena. Eta nik nolabait ere hori metafora batekin kontatzen dut liburuan, eta da araknido haundia. Araknido haundia, nik liburuan diot, da aita fundatzaileek Filadelfian, 1776an sortzen duten estatu berri hori, edo struktura berri horretan, abia egin duen araknido bat, munstro bat. Eta etengabe, supremazia zuriaren boterearen armiarma sare hori behin eta berriz eraikitzen eta berregiten duena, ez? Naiz eta erresistentzia batek beti apurtu izan duen sare hori. Esaterako, badakizue, Estatu Batuetako gerra zibila izan zela, esklabotzarekin amaitu zuen gertakizun historikoa, ez? Abraham Lincolnek behingoz dekretatu zuenean esklabotza legez kanpokoa da herrialde honetan, ez? Hor, bi indarrek talka egin zuten gerra zibil odoltsu bat izan zen, baina gerra hori irabazi zutenean Abraham Lincolnek eta batasuna osatzen zuten indarrek konfederatuen kontra, berehala armiarma sare hori berriro ere eraiki zuen araknido erraldoi horrek, ez, handi horrek. Eta hori izan zen Jim Crow deitzen diren legeak. Hegoaldeko estatuek, lege segregazionistak egin zituzten, nolabait ere saihestuz, legeak agintzen zuen, alegia esklabotza ez zela legezkoa, baina esklabotzak jarraitu zuen, plantazioetan, beltzen eskubideak erabate murriztuak zeuden, eta nolabait ere hori gertatu izan da gero historian zehar beste hainbat momentutan, esaterako 1960 hamarkada horretan eskubide zibilen aldeko borroka lertu zenean eta beltzek behingoz 1964 ari gara, haien eskubideak aitortu zituztenean konstituzioan, hau da, lege baten bitartez eskubide zibilak aitortu zizkietenean eta boto eskubidea eman zietenean 1975ean, horren ondotik berriz ere erreakzioa etorri zen, ez? Eta berriz ere Nixonen garaian, hainbat politika segregazionista aplikatzen hasi ziren hegoaldeko estatu asko. Eta prozesu historiko hori amaitzen da, edo gure azkeneko atala da, Obamarekin, ez? Obama izan da, nolabait ere, ez dakit, mugarri historiko bat Estatu Batuetan, presidente beltz bat, hori duela hamarkada batzuk pentsaezina litzateken zerbait, presidente horrek ez zuen agian egin zezakeen guztia, eskubide zibilak bermatzearen alde eta bar, baina aurrerapauso ikaragarria izan zen herrialde horretan, eta ze gertatu zen Obamaren urteetan, berriz ere araknido handiak bere sarea berreraiki zuela, eta Trump etorri zela, ez? Lehen presidente beltzaren agintalditik pasa ginen, esan dezagun Estatu Batuetako presidente zurienaren agintaldira, ez? Eta hor gaude, eta historiaren momentu horretan gaude orain Estatu Batuetan, berriz ere erreakzioaren momentu horretan, atzera pausoak ematen ari dira, eta gero hitz eginen dugu gehiago, ez? Aktualidadeaz, orain Estatu Batuetan eskubide zibilen inguruan, emakumearen eskubideak direla, gutxiengoen eskubideetan ere bai, immigrazioaren aurkako neurriekin edo LGTBI mugimenduaren
aurka hartzen ari diren hainbat neurrirekin, eta berriz ere gaude prozesu historiko horretan. Eta erresistentzia aipatzen zenuen, ez dakit gaur egungo erresistentzia ubikatzen duzun gehiago, zure liburuko momentu honetako azala hori ote den gaur egun Estatu Batuetan dagoen erresistentzia? Bai, Estatu Batuetan bada trumpismoaren aurkako erresistentzia bat. Baita ere esan beharra dago momentu honetan, eta batez ere Trumpek bigarren aldiz hauteskundeak irabazi ondoren, erresistentzia hori dagoela, ez dakit, erabat desubikatua momentu honetan, ez dago. Ze erresistentzia hori aipatzen dugunean ez dugu hitz egiten alderdi demokrataz, ez? Alderdi demokrataren barruan badago, ez dakit, mugimendu, nola genezake, ez dakit antifascista bat, edo oso aurrerakoia, eskubide zibilen aldekoak, eta bar, baina alderdi demokratak ez du hori ordezkatzen. Estatu Batuetan bi alderdi handiak dira bi plataforma. Ez dauka zer ikusirik alderdi politikoek Estatu Batuetan ez daukate zer ikusirik guk Europan daukagunarekin, daukagun sistemarekin. Estatu Batuetan badira bi alderdi politiko, berez dira bi igogailu, hau da, etxe zurira iritsi ahal izateko bi igogailu, eta zuk boterera iritsi nahi balin baduzu, horietako plataforma batekin egin behar duzu. Boto emale bezala ere, zuk erregistratu egon behar duzu, demokrata edo errepublikano bezala. Hortik kanpora ez dago beste aukerarik. Badago alderdi berdea dago, Estatu Batuetako alderdi sozialista dago, baina horiek dira oso alderdi minoritarioak, inoiz boterera iritsi ez direnak, ez? Alderdi errepublikanoa eta alderdi demokrata dira bi plataforma horiek. Eta bi plataforma horietan ideologia guztiak daude bilduta. Ez da alderdi errepublikanoa eskuineko alderdi bat eta alderdi demokrata ezkerreko alderdi bat. Alderdi demokrata barruan dago muturreko ezkerreko ideologiatik eskuin muturreko ideologiaraino. Ez dakit gogoratzen dut adibidez Michael Bloomberg, neoliberal eskuindarra alderdi demokratarekin aurkeztu zela, eta alderdi demokrata barruan dagoela. Clinton tarren leinua ere hor dago, Clintonek ez du ordezkatzen ezkerra, Clinton dira neokon eskuindarrak, gure parametroetan behintzat, hori alderdi demokrata barruan dago, eta gero egia da, alderdi demokrata horren barruan badagoela ezkerrean, soziologikoki ezkerrean dagoen zati handi bat, ez dakit gutxiengoen interesekin bat egiten duena, eta indartu egin dena gainera trumpismoaren garai horretan, ez? Eta nolabait ere horrek ordezkatzen du erresistentzia hori, ez? Erresistentzia hori dago Black Lives Matter bezalako mugimendu batean, ez? Gaur-gaurkoz, iaia isilik dagoen mugimendu bat da, baina bere garaian, batez ere 2015-2020 artean iraultza handi bat egin zuena, Estatu Batuetako kaleetan. Eta hor dago mugimendu hori, baina egia da, orain nahiko isilik dagoela. Isilarazi egin dutela nolabait ere, ez? Ze, azkenean, liburuaz hitz egiten dugunean, ez dakit, neurri batean Amerikaren arrakalak ez ote den imperio Estatu Batuarraren gainberaren kronika bat, gero geopolitikaz hitz egingo dugu, baina... Bai, nik horrela interpretatzen dut. Nik uste dut Estatu Batuak gainbehera batean daudela. Hau da, Estatu Batuen imperioa, ez? Bigarren Mundu Gerraz geroztik, Estatu Batuak bilakatu ziren, hor, Bigarren Mundu Gerran nazismoa garaitu zutenean, Japoniaren aurkako gerra irabazi zutenean, nolabaiteko potentzia handi bat, Sobiet Batasunarekin batera, baina gero Sobiet Batasuna erortzean, Estatu Batuak gelditu ziren nolabait ere munduan jaun da jabe, ez? Nolabaiteko hegemonia batekin, eta oso proiektu imperialista potentearekin, ez? Amerikako kontinentean, Hego Amerikan, baina baita ere Europan, horrein ikusten ari gara, horren ondorioak ere, ez? Estatu Batuak gugandik aldentzeak zer esan nahi duen, ez? Nolabait ere izan garelako satelite bat, baita ere Estatu Batuen orbita horretan, ez? Eta gertatzen ari den hori guztiak, nolabait ere horrek agerian uzten du, arrakala horiek agerian uzten dute, bai, imperioak badituela arrakalak, ez? Eta nolabait ere Donald Trumpek esaten duenean Make America Great Again, ez? Egin dezagun Amerika handi berriro, horrek implizituki badu beste goiburu bat atzean, eta da Amerika ez da handia dagoeneko, ez? Amerika handia izan zen, egin dezagun handi berriro, ez? Eta horrek nik uste agerian uzten du, bai, Estatu Batuen boterea munduan gainbehera batean dagoela. Egia da oraindik direla ekonomikoki Estatu Batuak barne produktuari begira behintzat, ez? Ekonomia handiena munduan, armadari begira, eta orain oso aktualitateko gai bat da, ez? Armadarik handiena du munduan, baina
oso tarte handiarekin, hurrengoarekin. Horretan hegemonia hori mantentzen du, baina gainbehera batean dago. Eta gaina gainbehera horri nik fetxa eta guzti jartzen diot. Bai, gainbehera hori hasi zen, nire iritzi apalean, 2001eko irailaren 11 hartan, goizeko 8:30, bi abioiek dorre bikiak jo zutenean. Momentu horretan, Estatu Batuek jasan zuten, historian, Estatu Batuek kanpotik jaso duten eraso handiena Pearl Harborrekin batera, baina hau ez zen gerra garaian, eta horrek nolabait ere Estatu Batuetako boterea erabat, eta gogoratu gainera, ez zela bakarrik New Yorkeko dorreen aurkako eraso bat izan, baizik eta baita ere Pentagonoaren aurkakoa, ez? Eta hor hasi zen guztia aldatzen, ez? Eta orain, ikusten ari garen guztia, bai NATOri dagokionean, Estatu Batuak eta Europaren arteko harremanei dagokionean eta badu jatorria neurri handi batean kolpe handi horretan, ez? Liburua irakurtzen duzunean egia da liburuak balio duela, nolabaiteko gida liburu bezala, gida horri bezala gaur egungo egoera ulertzeko eta bereziki nola iritsi garen honaino ulertzeko, baina ez dakit gero Europarron arazoa ez ote den askotan saiatzen garela Ameriketako Estatu Batuak ulertzen gure parametroetatik, lehen esplikatzen zenuen demokrata eta republikarren arteko aldea, baina orokorrean ez dugunean ulertzen hor zer gertatzen den ez ote den gure parametroetatik aztertzen dugulako. Bai, hori gertatzen zaigu, ez? Kuriosoa da gainera, ze guk Estatu Batuak ezagutzen ditugu oso ongi. Zu bizitan joaten zara New Yorkera eta bazter guztiak ezagutzen dituzu, ez? Brooklyngo zubia, Empire State, ikusi duzu 1000 pelikuletan ikusi duzu, ez dakit New Yorki buruzko 1000 kantu entzun dituzu, liburuak irakurri dituzu, Paul Auster, ez dakit. Azkenean, ez New York bakarrik, Estatu Batuak da guri saldu diguten eszenatoki bat, ez? Eta oso ongi ezagutzen dugula iruditzen zaigu, ez? Nolabait ere Hollywooden edo musikaren edo literaturaren propaganda horrek saldu digun irudi bat delako, ez? Amerikako ametsarena eta bar. Baina hor badago paradoja bat, eta da, hurbiltzen zarenean, ez dela zuk esaten zenuena, azken zure parametroekin ez dela ulertzen, han gertatzen dena. Eta horrek nolabait ere, bai, uzten gaitu pixka bat, zalantzan, zer ari da gertatzen Estatu Batuetan, zergatik hartzen diren erabakiak, zer esan nahi du trumpismoak, trumpismoak aldarrikatzen duenean, edo Elon Musk bezalako persona batek aldarrikatzen duenean, adierazpen askatasuna, guretzako ez da gauza bera hemen adierazpen askatasuna eta Estatu Batuetan adierazpen askatasuna, bi kontzeptu oso ezberdin dira. Esaterako, ez dakit, armen kultura, armen kultura nondik dator, zergatik pertsona batek pentsatu behar du eskubide bat dela, arma bat izatea, zure bizilaguna hiltzeko, zure belarra zapaltzen baldin badu, ez? Hor badaude kontzeptu batzuk, hemen ulergaitzak zaizkigunak, baina neurri handi batean gure kontinente zaharraren historia eta kontinente berri edo lur berri horren, Estatu Batuak oso gazteak dira, bilakaera oso ezberdina izan delako, Mendebaldera Estatu Batuetako kolonoek eta guk, azkenan Europarrok eraiki dugulako Estatu Batuak, aurrera egin dugu Apalatxetatik Ozeano Pasifikoraino, aurrean genuen guztia deuseztuz eta gure artean borrokatuz, eta kultura horrek, armen kulturak, violentziaren kulturak Estatu Batuetan garrantzia handia du, ulertzeko gertatzen diren gauza asko. Askatasunaren kontzeptua berak, hemen adibidez Voxek esaten duenean, guk askatasuna defenditzen dugu, orain bada, Voxek eta beste hainbat alderdik, orain Europan nolabait ere erreplikatzen dutelako Estatu Batuetan gertatzen dena, edo parametro horietan esaten dutenean askatasunak eta barretoka zer ikusirik, askatasunaren kontzeptuak Estatu Batuetan, hau da, lur berri bat, nolabait ere eskuratu zuen kolono batek askatasun bezala ulertzen duena, eta Europatik guk askatasun bezala ulertzen dugunak, oso kontzeptu ezberdina dira. Eta horregatik Estatu Batuetan legezkoa da esaterako gobernuari aurre egiteko milizia armatuak sortzea. Hori pentsatzina litzateke hemen, hori pentsatzina edo legezkanpokoa. Baina Estatu Batuetan hori legezkoa da, zuk eskubidea duzu armatu, herria armatu, eta noizbait gobernuak konstituzioa urratzen baldin badu, zuk eskubide osoz eraitsi dezakezu gobernu hori,
kontzeptu horiek bai dira beste planeta bat neurri handi batean. Esan duzun bezala, liburu argitaratu zen Trumpek hauteskundeak irabazi eta hurrengo egunean, baina Trump indarrera urtarrilean iritsi zen, orduan hartu zuen boterea, ez dira 2 hilabete ere pasa, badirudi 2 urte pasa direla, baina 2 hilabete ere ez dira bete. Gauzak hain azkar joango zirela pentsatzen zenuen? Nik uste dut ez, eta eskarmentua geneukan, lehenbiziko agintaldiarekin, ze orduan ere gauza asko gertatu ziren. Egia da ezberdintasun handia daudela, bi agintaldien artean. Baina Trump, nik uste dut Trumpek ikusi duela orain dela momentua, egin nahi dituen aldaketak, lehenbiziko agintaldian izan zuena, esaterako, ez dakit orain egiten ari dena Europarekin, nolabait ere paradigma, Europako segurtasunaren paradigma aldatu eta estatu batuek bere aliatuekiko daukan konpromiso hori hausteak, orain egiten ez badu ez du beste aukerarik izango. Besteak beste orain Trumpek botere guztia daukalako. Lehen agintaldian kongresuaren zati bat bere aurka zeukan, ez zeukan auzitegi gorenean ere ez zeukan gehiengorik, baina lehenengo agintaldian Trumpek auzitegi gorenean izendatu zituen epaile kontserbadoreak hor daude, eta gehiengo kontserbadore tinko bat dago oraintxe bertan Estatu Batuetako epaitegi gorenean, eta epaitegi gorena da Estatu Batuen dagoen erakunde importanteena, etxe zuria baino importanteagoa, ez daukalako epe mugarik eta epe luzera erabakiak hartzen dituelako, ez da? Hori bere eskudu. Kongresua ere, Kapitolioa, bai Senatua, bai Ordezkarien Ganbera, bere esku ditu. Alderdi errepublikanoa ere dauka erabat hartua. Alderdi errepublikanoa da maga alderdia. Make America Great Again, mugimendu horrek nolabait ere erabat hartua dauka. Ez dauka inolako oposiziorik barruan. Zer gehiago, ez dakit, sare sozialak, teknologia enpresa erraldoiak, hau da, munduan botere handien duten, oraintxe bertan, estatuek baino botere handiagoa duten enpresa handi horiek, Elon Musk, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, hori guztiak daude Trumpen alde, eta dena alde du Trumpek. Eta orain egiten ez baldin badu, gero iritsiko dira 2026an hauteskunde legislatiboak, eta segurazki hor babesa galduko du, tradizionalki horrela gertatzen da, Trumpek badaki hori, kongresuak oztopoak jarri ditzazkela, 2026tik aurrera, eta beraz, orain esan du, orain inoiz ez, eta horregatik ari da, hain azkar eta hain modu frenetikoan erabakiak hartzen. Ulertzen ez diren gauzen artean, behar bada izan daitezke orain esaten duzun bezala, eskubide asko urratzen ari da momentu honetan Trump, eta horien artean migrazioaren aurka indarrez egiten ari dela berriro, baina migratzaile askok ere botoa eman diote Trumpi, eta hori da askotan hemendik ulertzen ez dena. Zuk ze azalpen topatzen diozu horri? Nik uste dut, horren azalpena neurri handi batean dela. Trump, ulertu behar da baita ere, Bidenek zer ordezkatu duen Estatu Batuetan, ez? Biden 4 urtez egon da, oso presidente gutxi egon dira 4 urtez bakarrik. Normalean, 2 agintaldiko presidenteak izaten dira, ez? Jimmy Carter izan zen, agintaldi bakarreko presidente, eta Biden izan da, agintalde bakarreko presidente baita ere. Eta neurri batean, izan da, Biden oso presidente ahula izan delako, batez ere bere azken agintaldi, azken hilabete horietan, eta kanpainan nola atzera egin behar izan zuen, beste hautagai bat jarri eta bar. Baina baita ere, Bidenen garai horretan, inflazio krisia gertatu zelako, hemen Europan inflazioa handia izan da, baina Estatu Batuen ikaragarria izan da, ikaragarria. Ni duela gutxi Estatu Batuetan izan nintzenean, ez toka zer ikusirik, duela 5, 6, 8 urte Estatu Batuetan zeuden prezioekin. Ikaragarri igo da, jendeak kasu askotan, baina klase ertaineko jendeaz ari naiz, lanpostu bakarrarekin ezin du ordaindu bere errenta, ezin du ordaindu bere etxea, ezin du... Eta horrek arazo oso handiak ekarri dizkio gizarteari, ziklo ekonomiko horren arduradun bezala edo ikusi dute Biden eta alderdi demokrata, hori alde batetik gertatu da. Trumpek, kurioso da, baina Trumpi pandemia tokatu zitzaion eta ez zuen batere ongi kudeatu, baina horrek ez zion kalte egin, ez? Gero ondoren etorri ziren ondorio guztiak nolabait ere Bidenek hartu zituen, ez? Bere kalterako. Eta hori izan da arrazoietako bat. Eta gero, gutxiengo ez eta ari zarenean, latinoak esaterako, Trumpismoa bilakatu da mugimendu mainstream bat, hau da mugimendu
zabal bat, dagoeneko ez da 2016ko supremazista, Ku Klux Klan eta Charlottesvillera irten ziren neonazi haiek ordezkatzen duten mugimendu bat, baizik eta esan bezala alderdi republikanoa da MAGA mugimendua, MAGA alderdia, eta hori mainstream da. Eta gero, latinoen kasuan, bereziki, kontutan hartu behar da, erlijioak daukan pisua. Latinoen artean oso ezberdina daude, oso inmigrante edo komunitate ezberdina daude, ez da gauza bera, New Yorken bizi diren Puerto Ricoko etorkinak, azkenean Puerto Rico estatu batuen lurralde bat da, baina New Yorken Puerto Ricon baino puertorrikeño gehiago bizi da, ekialdeko kostaldean. Eta normalean puertorrikeñoak oso ekialdeko kostaldekoak izaki gainera dira oso progresistak, oso neurri handi batean oso, baina ez daukate zer ikusirik, esaterako Floridako kubanoekin, ez? Miamiko kubatarrek dira oso kontserbadoreak, alderdi republikanoari oso lotuak, antikomunista diren neurrian, eta barez. Eta gero, mexikarrak daude, ez? Eta mexikarrak, Kalifornia aldean eta agian ezain beste, baina baita ere oso tradizionalista dira, oso kontserbadoreak dira, Eliza evangelikoek ere eragina handia izan dute horretan, eta nolabait ere hori ere islatzen da gero hauteslekuetan, ez? Eta Trumpek ordezkatzen duen horretan. Eta gero badago, eta berriz lotuz hasierako-arekin, ez, krisiarekin eta bar, Trumpek duen irudi bat. Nik latino eta etorkin asko elkarrizketatu ditut estatu batuetan, eta denek esaten dute, eta ez etorkinak bakarrik, baita estatu batuetako, ez dakit, familia zuriek ere gauza bera esatu dute, ez zait gustatzen Trump, ez dut gustuko, ez zait gustatzen bere estiloa, baina oso gestore hona da. Ekonomia oso ongi kudeatzen du, enpresario bat da, badaki zer, eta horrek funtzionatu dio, eta emaitzetan argi dago. Bai, nolabait, bere burua egin duen persona baten salmenta hori egin da, nahiz eta dirudun familia batetik etorri. Hori badirudi hori ekuaziotik ezabatu egiten dela irakurketa egiten denean, ez? Bai, aberastasun guztia bere aitaren gandik etorri zitzaiola, ez? Eta bere aitaren enpresek, eraikuntza enpresen gandik... Edo Musken kasua ere, iguala dela. Elon Musk berdin, bai, Elon Musken kasua beste jatorri batetik dator, ez? Bere familia Hego Afrikan, Afrikatik joandakoak dira, oso familia arrazista gainera, ez? Apartheidarekin ere bat egin zutenak eta bar, eta gero hortik dator baita ere Elon Musken izakera hori, ez? Ez du gero hitz egin gehiago Elon Muski buruz. Baina bai, horrek funtzionatzen du estatu batuetan, irudi horrek, ez? The American Dream, ez? Da, aberats balin bazara, eta hori ere, agian ere, parametro hori Euskal Herriarekin badago diferentzia handi bat, ez? Euskal Herrian ez dakite saritzen den norbaitek esatea, zenbat diru duen, eta ze, ez, estatu batuetan bai, eta horrek, badu. Goratzen dut, hauteskundeen berri ematen ari zinetenean, kasuetako bat azela ere afroamerikar batek esaten zuela. Trumpek hauteskundak galdu zituen egunean, negozio hau zabaldu nuen, eta denda super ondo zijoan. Bidenekin denda itxi behar izan dut. Eta Trumpek berriro ireki erraziko dit denda. Nolabait, bazegoela pertzepzio bat, bazirudiela Trump bileteak ematen joango zela hortik, eta orduan beraiek pobrezitik horregatik aterako zirela. Eta mezu hori oso barneratua dago. Oso barneratua, irudi hori, ez? Ekonomikoki gauzak ondo ingo ditu, ongi gestionatuko ditu, baina berez kontrakoa egiten ari da, ez? Gobernua ezabatzen ari da, gobernuaren zerbitzu asko bertan bera utzi nahi ditu, zergak jaitsi nahi ditu, Elon Musk kontratatu du, nolait ere hor gobernua garbitzeko eta hainbat zerbitzu sozial bertan bera uzteko, ez? Eta, estatu batuetan dirua daukanak Trumpekin, segurazki, etorkizun oparoa izango du, baina pobrea denak, eta estatu batuetan pobre asko dago, estatu batuetan dagoen populazioaren, ez dakit, esan zugun 50 milioi inguru, esaten da, 50 milioi pertsona daude pobreziaren maila azpitik, ez? Eta pobrezia estatu batuetan oso gogorra izan daiteke. Ez dago hemen dagoen babes sozial hori, ez dago osasun sistema publiko bat, ez dago segurtasun soziala guk hemen ulertzen dugun bezala, ez? Eta hori horrela da, eta Trumpa ez dator hori hobetzera, ez? Ez dator, ez dakit,
pobreziarekin amaitzera Estatu Batuetan. Ekonomia hitz egiten dugunen, gainera mundu globalean egon da, orain protekzionismoa da sustatzen ari dena, horrek ere eragin zuzena izango du noski gaur egungo ekonomian. Bai, protekzionismoa, muga zergak ezarri gainerako herrialdei, nolabait ere globalizazioaren ondorengo aro berri hori eraikitzen hasi, ez? Eta aro berri hori da, azkenean norberak berea babestu egin behar duela, ez? Baina mezu horrek ere badu arrakasta Estatu Batuetan, ez? Nolabait ere, zuk esaten duzunean, bai, General Motors edo Stellantis edo Ford autoak erosi behar ditugu eta mugazergak jarriko ditut Mexikotik datozen produktuei edo Europatik datozen kotxeei edo Txinatik datozen autoei, autoelektrikoei edo elektrikoa izan dela ez. Hori jendeak erosi egiten dio. Gero ez dira konturatzen, gaurko albistea da, Estatu Batuetako 3 autogintza enpresa handienek presio egin behar izan diotela Trumpi, Mexikori jarri dizkion eta Kanadari jarri dizkion mugazergak bertan behera utzi izan. Zergatik? Pieza guztiak, komponente guztiak Mexikon egiten direlako, ez? Eta nolabait ere erabat lotua dagoelako Mexikoko produkzioa Estatu Batuekin, beraz. Baina diskurtso horiek arrakasta handia dute hauteskundeetan. Eta horrekin batera azpimarratu beharra dagoen beste diskurtsoa, nolabait ere nik uste dut hori dela klabea gainera, Trumpen arrakastaren klabea da beldurraren diskurtsoa. Eta liburuan gainera asko aipatzen da beldurraren diskurtso horrek nola bateratzen duen Estatu Batuetako gizartea eta nola erakartzen duen, ez? Ez dago beldurra bezain, ez dakit, aproposagoa den teknikarik botoak eskuratzeko eta beldurraren protagonista bezala Trumpek ezarri du immigrazioa, edo etorkinak. Kanpotik datoz Estatu Batuetara arazo guztiak, eta Estatu Batuetako gizartea oso beldurtia da. Beldurtia da. Nik definituko nuke Estatu Batuetako gizartea 2 ezaugarrirekin, bat oso baikorra da, baikorra batzutan puntu naif bateraino, ez? Oso baikorrak dira Estatu Batuarrak, eta horregatik lortu dituzte hainbeste eta hainbeste gauza, baina neurri handi batean oso beldurtiak dira baita ere, ez? Eta horrekin oso ongi konektatu du Trumpismoak eta Trumpek. Eta gogoratu 2016ko kanpainan esaten zuenean Mexikar guztiak bortxatzaileak eta hiltzaileak direla, hori oraindik esaten du, eta horrek, bai, nolabait ere Trumpek saldu zuen bere proiektua, ez dakit, aseguru horiek ez dakit, nola dira, aseguru konpainia hauek joaten direnak saltze dituztenak alarma sistemak eta Securitas Direct bezalako eta dute esan nahi markarik, baina beldurra izan dute, ez? Zure auzoan lapurretak gertatzen ari dira eta zure etxe inguruan esan didate, horrela deitzen dute etxeetara esan ez auzoan lapurretak izan dira eta agian nahiko zenuke alarma sistema bat jarri, ez? Teknika hori bera erabili du Trumpek. Eta gero, beste klabe bat da Estatu Batuetan, eta hortaz ez dugu hitz egin ez, baina hauteskunde sistema oso berezia dela, hori ere gurearekin alde handi bat dago. Eta da, ez da sistema guztiz, nik esan duke demokratiko bat, ez? Naiz eta guztiz kontrakoa esaten duen beti. Bai, hori da. Estatu Batuetan boto batek ez du boto bat balio, ez? Segun eta estatuko azaren, estatu horietan, hori ere hemen gertatzen da, ez? Arabar baten botoak balio du, ez dakizema Gipuzkoarren botoa. Estatu Batuetan gauza antzeko zerbait gertatzen da, baina sistema berak ahalbidetzen duena da, zuk lortzen baduzu 2 konterritan hango langileen botoa eskuratzea, eta hori da Trumpek egin zuena, oso leku zehatzetan irabazten balin baduzu, oso kirurgikoa balin bada zure kanpaina, presidente bilaka zaitezke, 3 milioi boto gutxiagorekin ere. Eta hori da Trumpek egin zuena 2016an. Pensilvania, Ohio, industriaren eta industria erabat kolpatua zegoen zonalde horretan irabazi zituen hauteskundeak, jakin izan zuen gainera, zehazki ze boto emale eta ze herritan lortu behar zituen botoak, konterri hori eskuratu, eta konterri horrekin batera estatua eskuratu, eta estatu horrekin batera gehiengo izateko hauteskunde kolegioan edo ditzen den erakunde horretan, ez? Eta hori oso ongi jakin izan zuen egiten Trumpek. Eta
eta hori da bere lehen agintaldian lortutako garaipenaren beste klabe importantea. Orain bigarren agintaldian, ez du behar izan hori, boto kopuru ikaragarria lortu du, garaipen zabala, eta inolako zalantzarik gabe estatu-batuar gehienek Trump babesten dute, oraintxe bertan. Eta Zelenskiri bronka bat montatzen dionean etxe zurian. Bai, bulerraren figura, nola baitez? Bai, bully bezala agertzen denean, indartsu bezala agertzen da baita ere, ez? Eta jendeak txalo egiten dio. Eta hori gertatu da, ez? Aurreko asteko bilerarekin, bai, hemen ordea, humiliazio publiko hori hartzen da, mundu guztia saldatu egiten da horrelako jarrera baten aurrean, zuk lagun asko dauzkazu estatu batuetan, bertan nola bizi da hori ikusten duzunean presidentea, J.D. Vance presidente ordea ondoan pixkat puntuak irabazi nahian beste baino gehiago jukatzen, bada pixkat The Officeko estena bat izango balitz bezala, ez, telesail bat dirudi, baina benetan gertatzen ari da, ze gainera zuzenan ikusten ari gara. Bertan herritarrek zer esaten dute? Bertan, agian nire ezagunak edo lagunak ez dute ordezkatzen estatu batutako gizartea, ez? New Yorken bizi dira, nire lagun estatu batuar gehienak, eta gehienek oso ikuspegi kritikoa daukate Trumpekin, ez? Eta segurazki gure antzeko ikuspegi bat daukate, baina estatu batuarren gehiengoak txalo egin zuen, estena hori gustatu egin zitzaion. Zelenski, kontutan hartu behar da, Zelenskik zer ordezkatzen duen alderdi errepublikanoarentzat eta Trumpentzat, ez? Berak kanpaina egin du esanez, Zelenskik dirua lapurtu baino ez diela egin estatu batuarrei, beraien zergetatik ateratako dirua behin oparitu egin diotelako, armetan, diru laguntza finanzieroa jasoz eta bar, eta diru hori, nolabait ere zela inoiz itzuliko estatu batuetara, kanpaina Zelenski izan da bere kanpainako irudi nagusietako bat, eta jende horren artean, diskurso horrek arrakasta handia du. Zelenski, inautirietako panpin bat bezala kolpatu behar dugu, ez? Hori nolabait ere horrek badu arrakasta du, eta bai, estatu batuar gehienek, ni ziur nago ongi ikusi zutela eszena hori. Ze azkenean, Trumpek ere ordezkatzen duena eta duen babesa dator baita ere, neurri handi batean bere, ez da egin nola esan, baina indar erakustaldi horietatik, ez? Eta hori ongi ikusia dago, bai. Eta ekuazio horretan, Elon Musk, nola ikusten duzu, zelen esan zugero hitz egingo dugu, baitz egin dezagun, Elon Musken figuraz? Bueno, Elon Muskek bilakaera handi bat izan du, ez? Eta orain ja bilakatu da, ez dakit, horrelako super bilano bat, ez? Elon Musken papera estatu batuetan politika zaratago da, ez? Elon Muskek oso ongi jakin izan du bere aberastasuna, munduko gizon aberatsena da, non jarri eta boterea nola eskuratu, ez? Eta Twitter erosi zuen momentuan, eta bazekien zer ari zen egiten, ez? Gero, Elon Musken irudia ere estatu batuetan da genio batena, ez? Estatu batuak Martera eramango dituelako, eta segurazki egingo du, eta genio bat da, nik hori aitortzen diot. Elon Muskek egin duena ikaragarria da, ez? Lortu dituen gauzak eta teknologian egin duen guztia, eta bar. Eta Trumpek nolabait ere miresten du. Musk, eta hori biztan da, ez? Miretxe egiten du. Noiz arte mirestuko duen ez dakit, ze, badirudi ez, itzal pixkatere egiten diola, zegit ikusten zuten eszena bat bere umearekin nola agertu zen despatxo balean, eta umeak momentu batean Trumpi esaten dio, altxa hortik nire aita dela, zutzarela presidentea, ez? Eta umeek etxean entzuten dutena esaten dute askotan, errepikatzen dute. Eta hori ere puntu horretaraino iritsi da, ez? Elon Muskek nik uste dut ambizio handia duela, eta nahiko lukela noiz baita estatu batuetako presidente izan, ze hori bakarrik geratzen zaio, ez? Baina Trumpek baliatu nahi izan du bere irudi ona eta bere arrakasta historio hori baita ere bere alde, ez? Eta badakizue Elon Muskek duen lana edo bete beharra dela gobernua txikitu, gobernutik gaur bertan ordu honetan, zut ikusi azken ordua, baina Trumpek beste dekretu bat sinatu behar zuen,
eta esaten zuten agian erabaki dezakela gaur bertan hezkuntza saila, hezkuntza departamentua kentzea, desagertaraztea, ez? Eta hori Elon Musken Dodge departamentu horren lana da, ez? Nolabait ere agenda ultra neoliberal bat ezartzea estatu batuetan, ez? Mileik Argentinan egin duen moduan. Baina Elon Musk horretaz askoz ere haratago doa, ez? Esan bezala, bera izango da estatu batuetako bandera Marten jarriko duena, eta estatu batuetan, estatu batuetako historian zer esan handia izango duen gizona da, ez? Eta horri aurre egiteko noski Alderdi Demokratak indarra irabazi beharko luke. Aste honetan bertan kongresuan ikusi genuen Trumpen lehenengo hitzaldi hori, izan dela gainera historian presidente batek egin duen diskurtsorik luzeena, hori ere esanguratsua badela, ez? Horrelako agintaldi indartsuen erakustaldi bat bezala. Ez dakit, hori ikusten duzunean, demokratak ikusten dituzunean, asaldatutak, demokrata kongresistetako bat ere bota zuten, egoera horretan Alderdi Demokratak nola topatu dezake bidea indarra berreskuratzeko? Momentu honetan oso zaila dauka, eta gainera Alderdi Demokrata barruan lidergoa falta da, ez? Ez dago liderrik. Obama joan zenetik eta hor saiatu dira, ez? Biden izan zen nolabait ere, soluzio temporal bat, ez? Nahi zuten hor jarri oso berak irudio nazaukalako, baita ere estatu batuetan soziologikoki edo elektoralki boterea duen kolektibo horretan, hau da, zuri kontserbadoren artean, eta hori nolabait ere bermatu nahi izan zuten, eta arrakasta izan zuen 2008ko hauteskundeetan, baina horren ondoren zer, ez? Eta Biden gizon adinekoa izanik, ez zuten jakin izan errelebo hori lortzen, ez? Kamala Harrisek ez zuen lortu, jendea eta alderdia batzea ere. Biden da koalizio baten produktua, ez? Alderdi Demokrata barruan, bai Bernie Sandersen ezkerreko mugimendu hori, eta lehen aipatzen genituen beste familia horiek bateratzen dituen koalizio horri eusten ziona Biden zen. Biden joan denetik koalizio hori hautsi egin da, eta Alderdi Demokrata hautsi egin da, eta oraintxe bertan ez dago berriz ere bateratuko duen inor, ez? Ez dakit etorkizunean nor izango den, Gavin Newsom esaten da, ez? Kaliforniako gobernadorea izan daitekela, edo ez dakit noizbait Michelle Obama itzuliko den, ez? Baina oraintxe bertan ez dauka Alderdi Demokratak ez dauka zereginik, eta horrela jarraitzen badu Trumpek ezin du bere burua aurkeztu berriz ere hauteskundeetara. Eta hori jakinda, ez? Nahi du, baina konstituzioak ez dio ahalbidetzen. Baina hori jakinda ere ikusi beharko da zer errelebo datorren Alderdi Errepublikanoan. Trumpi galdetzen zaionean, berak esaten du J.D. Vance presidente ordea ez dela izango, edo ez daukala argi nor izango den. Ez da agian Elon Musk izan daiteke, euskalo. Horrela ere, ego borroka horretan ere ikusi beharko da zenbateraino, ez? Irauten duen adiskidetasun horrek. Ez dakit, behar da jendeak norbetek alderaren bat badauka? Ona etorri zareten ez? Futbola ez zaudeten ez ikusten? Ez daukazu galderarik? Asko zobeto men, noski baiet, asko zobeto. Bale, orduan jarraitzen dugu edo... Bai, nahi zuen bezala. Ez, bai. Kapitolioko ekintza horrek ez dio inongo kalterik sortu. Zen azken finean badirudi Kapitolioren kontrako eraso horrek baita suntsitzen duela, ez? Estatu batuetan hainbeste miresten duten nolabait bere demokraziaren ardatza. Bai, egia da, Kapitolioa dela Estatu batuko demokraziaren ikurra, ez? Eta horren kontrako erasoa izan zela, eta lehen aldiz ikusi zirela Kapitolioan bandera konfederatuak, eta hor zauden taldeak zirela, bai milizia armatuak, bai talde fascistak, neofascistak, baina horrek ez dio kalterik egin. Eta horren adibide da, Trumpek hartu duen lehenbiziko erabakia, etxezurean izan zela amnistia bat. Eta kondenatutako guztiak kalera irten direla. Eta hori Trumpek harrotasun osoz egin duela, ez? Eta esan ez gainera, babesten dituela, eta haiek egin zutena izan zela patriotismo izan zela, ez zela izan. Claro,
Estatu Batuetatik kanpo, baina hori da Trumpekin gertatzen dena, ez? Aspektu guztietan. Estatu Batuetatik kanpo jendea saldatu egiten da, Zelenski horako bronka montatzen dionean, edo beste hainbat erabaki hartzen dituenean, baina Estatu Batuetan Trumpek oso ongi daki nor behar duen, eta nori zuzentzen zaion, ez? Estatu Batuetan, adibidez, Zelenskiren eszena horretan, Trumpek esaten zionean Zelenskiri don't dictate, esaten zion gainera, dictate, diktadore deitu zion, gero hitz hori erabiltzen zuen, ez, don't dictate, ez esan, edo ez diktatu guri, nola sentitu behar dugun, edo ze arrisku daukagun. Hori izaten zuenean, ez zion Zelenskiri esaten, hori izaten zion bere oinarriei, bere jendeari, bere botoemaleei, eta gehiengoa dira Estatu Batuetan, ez? Eta hori etengabe egiten du Trumpek, eta Kapitolioaren oldarraldiarekin gauza bera. Berak esku hartzea izan zuen, inoiz ez da epaituko, azkenean ez dutelako epaituko, ez? Baina esku hartzea izan zuen ala ez, zantzu guztiek diote baietz, berak deitu zuela matxinada hori, eta jendea bidali zuela Kapitoliora, baina argi dagoena da, berak ja formalki bat egin duela matxinadarekin eta amnistia horrekin, argi utzi duela, bera ze aldeetan dagoen, eta oso argi daukala gainera, horrek ez duela berarentzako inolako preziorik edo peajerik Estatu Batuetan kontrakoa. Bateratu egiten duela bere oinarria. Zelenskiren bilerari buruz referentziak egin ditugu, baina zakitzuk espero zenuen norabide horri hartuko zuenik bilera hori, ze berez bilera horretan ez genuen horrelako eszenifikaziorik espero? Ez, nik hitz egin nuen han, despatxu balean zegoen kazetari lagun batekin, hori gertatu ondoren. Eta berak kontatu zidan izan zen, bilera oso tentsoa izan zela. Bileran oiuka aritu zirela, ez? Oso tentsoa izan zen, besteak beste, lehen esan dugunagatik, ez? Trumpek honekin amaitu nahi du, argudio horrekin, ez? Ukrainak etengabe jaso duen laguntza hori nolabait ere ordaindu egin behar diola orain, ez? Eta hor daude lurraroak, mineralak, eta hori sinatu nahi zuen. Trumpek dena hartzen du negozio baten moduan, ez? Eta Trumpek ikasi zuen Roy Cohn, eta liburuan agertzen den pertsonaia importante bada Roy Cohn. Roy Cohn izan zen abokatu bat McCarthyrekin eta McCarthyismoarekin kolaboratu zuena, eta espioi asko aulki elektrikora bidali zituena, eta Roy Cohnen gandik ikasi zuen lekzio importanteenetako bat da, eta Trumpek etengabe aplikatzen duena da, defentsarik handiena beti eraso bat dela, ez? Eta beti erasotu egin behar dela aurretik, eta gainera publizitate guztia ona dela. Txarra, zutaz gaizki edo ongi hitz egin, hori zuretzako onuragarria dela, ez? Eta beti horrela egin izan du, eta hau ere horren adibide bat da, ez? Eta negozioetan Trumpek hori egiten du, negozioetan eta baita harreman diplomatikoetan ikusten ari garen bezala mugazergekin. Orduan, Trumpek Zelenskiri bilera horretan, Zelenski behartu nahi zuen mineralen akordio hori sinatzera, eta Ukrainako mineralak Estatu Batuek ustiatuko dituztela, eta hori zen bere helburua, ez? Baina Zelenskik aurretik baldintza bai jarri zion, eta zen zion bai, horretarako prest nago, baina gerra amaitutakoan Estatu Batuek segurtasun bermeak eman behar dizkigu, ez? Orduan, truken eskatzen dizu dana da, nolabait ere, bertara ezakit NATOren tropak edo nongo tropak bidali, baina behintzat hori Estatu Batuek bermadetzatela Errusiak berriz ere inbaditu ez dezan Ukraina. Eta orduan lertu zen Trump, ez? Eta bileran, prentsaurrekoaren aurretik, dagoeneko hori gertatu zen. Orduan, prentsaurrekoa joan zirenean, Zelenskik bi gauza egin zituen, bat, atera zituen argazki batzuk. Zelenski ere, pertsonai interesgarri bat da, eta badu bera bakizu aktorea izan zela, eta badaki baitaren nola zirikatu, ez? Eta zirikatu zuen Trump. Zelenskik ere izan zuen, batetik erakutsi zizkion Errusiarrek hildako Ukrainarren argazki pila bat, ez? Osa zizkion eta zenzion begira. Eta Trumpek ikusi zituen, eta bai, oso gogorrak, honekin amaitu beharko dugu, ez da, bai, baina begiratu, ez? Hori hasieratik izan zuen. Eta gero, momentu batean, J.D. Vance, presidente ordeari galdetzen dio Zelenskik, nolabait ere, berak esandako gauza bati aurre egiten dio, ez? Galdera bat egin nahi zuk diplomazia hitz egiten duzunean, ze diplomazia ari zara, ez?
Putinen politikaz eta barari dena. Eta hor, J.D. Vance merituak egin ditu zuk esan duzun bezala, ez? Eta hor azten da erasotzen, eta orduan Trump erabat lehertzen da, eta ikusi genuen eszena hori gertatzen da. Hala ere nik uste dut, irudi hori Trumpek aldez aurretik prest zeukala, nahi zuela. Erakutsi zein gogorra den, eta zein indartsua den, eta bere helburua ez da Errusiaren aldeko bezala agertzea, baizik eta Zelenski humilatu eta lortu nahi zuena, eta azkenan lortu nahi zuena ziren mineralak, eta mineralak momentuz ez ditu lortu, ez? Errusiarekin harremana, hori ere askorentzat ulergaitza izan daiteke, historikoki etsaiak izan diren bi herrialdeen artean orain adiskidetasun hau ikustea, hor ere parametro ekonomikoak mugitzen dira? Bai, bueno, hor, gerra guztiak bezala, ez? Interes ekonomiak daude atzean, ez? Bai Errusiaren aldetik, bere inbazioan, eta baita Estatu Batuek egiten ari diren narekin. Eta gero, badago beste ikuspegi bat, eta da berriz ere diruarena, ez? Trumpek bere lehen agintaldian esan zuen NATO ez dela negozio ona Estatu Batuentzat. Zergatik, Estatu Batuak konprometitu zirelako, Bigarren Mundu Gerra ondoren Europaren segurtasunarekin, baina Europarrak daudela erabat erlaxatuak, jakinik Estatu Batuak dauzkatela atzean, eta ez dutela gastu militarrean edo NATOren aurrekontuetan ez dutela dirurik jartzen, eta Estatu Batuak ordaintzen dutela dena, eta defizitarioa dela NATO. Azkenan, berak negozio bat bezala ikusten du guztia, eta egia da. Estatu Batuentzat NATO ez da negozio on bat. Estatu Batuek diru pila jartzen dute, eta ez dirua bakarrik, baita ere tropak eta teknologia eta armak eta sateliteak, eta orduan Trumpek horrekin amaitu nahi du. Edo amaitu baino nahi duena da Europarrek ordaintzea hori. Eta hori bere lehen agintaldian argi utzi zuen. Orduan horretarako bere estrategia orain zein da? Ordena aldatu. Munduaren ordena aldatu. Eta esan, bueno, orain Putinekin hitz egitera noa, eta harreman onak izan nahi ditut, eta Europarrak moldatu daitezela. Eta horregatik daude hain aztoratuak orain Europan, ez? Von der Leyenek iragarri duen guztiarekin, eta bar. Hasieran liburuaz hitz egiten genuenean, esaten genuen liburua badela inperioaren gainberaren kronika bat, baina aldi berean ari gara Trumpen botereari buruz hitz egiten, ordena mundiala aipatzen zenuen, momentu honetan zuk ordena mundial hori aldatzen ari den, ordena mundial hori nola ikusten duzu? Aldatzen ari da, baina aldatzen ari da leku ezberdinetan, ez? Ekialde hurbilean aldatzen ari da, Trumpen iritsierak ez Trumpek bakarrik, ez? Israel izan da beti Estatu Batuen, Mikel Ayestaranek esaten duen bezala, Estatu Batuetako banderaren beste izartxo bat, ez? Israel, eta hala da. Eta bai demokratek, bai republikanoek beti babestuko dute, eta babestu izan dute Israel, ez? AIPAC izeneko lobby bat dagoelako Estatu Batuetan, lobby israeldarra, politikariak, sehaskatik finantzaten dituztenak, eta ez dago politikaririk Estatu Batuetan Israeli aurre egingo dionik, ez? Hori hasteko. Baina, Trumpekin, Israelen botere hori are handiagoa ari da izaten. Trumpek ez daukalako inolako mugarik, inolako filtrorik, ez? Eta Netanyahurekin oso harreman ona duelako, ikuspegi bera dute, ikuspegi imperialista bat, eta ekialde hurbilean erabat aldatzen ari da ordena. Alde batetik, Israelek deuseztu dituelako, Estatu Batuak atzean dituela, baina deuseztu dituelako Iranen proxy guztiak, ez? Hor daude Hizbullah, Bashar el-Assad, Sirian, Libanon, eta nolabait ere horrek Iran ahultzerakoan, Israel indartzen duelako eskualde osoan, eta horrendik ikusiko ditugunak, ez? Horrendik Iranekin ez dira sartu, baina hori ere gertatuko da. Eta horrek aldatzen du guztia. Eta horrekin batera beste mugimendu oso importante bat da Saudi Arabia gerturatu nahi duela Trumpek, eta lortzen ari da neurri handi batean, Bin Salman printzearen bitartez, Saudi Arabia Israelekin harreman onak izatera, ez? Abraham izeneko akordio horiek sinatu arazi nahi dizkiolako Saudi Arabiari, eta beste herrialde batzuk egin duten bezala, ez? Herrialde arabiarrek, Emir herriek, eta bar. Nolabait ere horrek azkenean zilegitasuna ematen diolako Israelek egiten duen guztiari,
eta hori lortzen ari da. Eta bueno, ja, Gazan bere kasinoak jarri nahi dituela, hori da anekdota bat, ze azkenean lortuko du, Israelek lortuko du okupatzea Zisjordania, dagoeneko iaia okupatua dauka, eta Gazarekin ere gauza bera gertatuko da segurazki. Eta horrek aldatzen du. Iran desagertzea ekuaziotik horrek erabat aldatzen du ordena, ekialde hurbilan. Eta gero Errusiarekin gauza bera. Europan ere, Europak nolabait ere dagoeneko ahul zegoen, baina orain dago nolabait ere nondik jo ez dakiela, batez ere ez dakielako, orain arte aliatu izan dako Estatu Batuengandik zer espero daiteken etorkizunean, eta horregatik orain asmatu duten formula da, defentsari jo behar digula, defentsa aurrekontuak igo, eta bar, baina hori ere guretzako Europarroentzako ez dira garaionak ekarriko, ez dakit zer gerta daiteken, baina bueno, berriz ere hor daude, Estatu Batuak, Errusia, Txina, atzetik, oso berriz ere hegemonia batetik, goaz berriz ere multipolar batera, hori da, eta potentzien arteko talka batera ere, eta guerdian gaude, Europarrak, ez dakit, zer hartatuko den. Eta gero, badago beste influentzia bat, guri datorkiguna Estatu Batuetatik, eta da mugimendu nazional populista, eskuindar, ultraeskuindar hauena, orain Alemanian AfD-rekin, bigarren indarra, AfD bezalako alderdi bat Alemanian, orain arte tabu bat zen, nolabait ere eskuin muturra edo neurri handi batean jatorri neonazia duen alderdi bat ia boterera iristea, eta hori gertatu da, orain dela egun gutxi, Alemaniako hauteskundeetan, Italian jatorri neofasista duen presidente badaukate, Meloni, eta hori ere gertatzen ari da prozesu hori, eta segurazki hori ere gertatuko da, gobernu, eskuin muturreko gobernuak izango direla Europan etorkizunean, eta horrek ere are gehiago nahastuko du guztia. Bai, ez dira garai onak. Bai. Bai. Txina aipatu dugu azkenean, orduan, galdetu nizun ikusten duzu, Txinaren papera batez ere, momentu honetan zenbateraino Trumpek Putinekin duen hurbiltasuna nola interpretatu ezaken Txina, isil-isili daude, ez dute zer esaten, Txina izugarri garapen esan du Afrikan, batetik, orden berri horretan ez, zenbateraino Estatu Batuak, Rusia, Txina tartean, eta gero, ez dezagun nastu ere, Rusia egondala Sirian, base militarra baditula, orduan, batez ere Txinei buruz galdetu nahi nizun. Hor badago, nik uste dut, alde batetik, talka bat dagoela, komertzialki ikusten ari da, ez? Trumpek ere mugazergak ezarri nahi dizkio Txinari, eta gerra komertzial baten aurrean gaude, baina Txinari oso ongi joakio, egoera honetan. Fokoa Europan dago, Errusia, Ukraina, ekialde hurbilean, eta Txina bitartean, zuk esan duzun bezala, Afrikan, batez ere azken 2 hamarkadetan Afrikan izan duen influentzia handi horretan lortu duen gauza importantetako bat izan da, lehengaiak lortu dituela, eta orain esaten diren, lur arraro horiek, teknologiarako hain baliotsuak diren gai horiek, Txinak ditu batez ere. Txina da munduan gehien dituena. Eta horrek ahalbidetu dio baita ere, gatazka edo gerra teknologikoa irabazten ari dela. Orduan, eta komertzialki baita ere, Belt and Road, esaten diotena, Z-aren bide berria, bide berri hori eraikitzen, eta bar, nik askotan esaten dut, txinatarrek lortu dute azpiegitura importanteenak bere menpe izatean. Trumpek esaten duenean, Panamako kanala Txinak bere menpe duela, neurri batean arrazoia du. Panamaren eskumena da, eta Panamaren kudeaketa dauka kanalak, baina kanalaren 2 aldeetan dauden portu handienak txinatarrak dira. Hau da, 2 muturretan dauden portuak txinatarra dira. Bilboko portua txinatarra da.
Bilboko portua enpresa txinatar batek kudeatzen du. Txinatarrek lortu dute azpiegitura hori lortzea mundu osoan. Hego Amerikan, Afrikan, lehen gaiak eskuratzea, gerra teknologikoa irabaztea, eta hori izango da klabe importanteenetako bat, eta pixkanaka, hegemonia ekonomiko eta militarra ere lortzea. Oraindik Estatu Batuetako armada da munduko armadarik handiena, eta Txina oraindik oso atzetik doa. Estatu Batuek urtero 900.000 milioi dolar jartzen dituzte aurrekontu militarrean. Orain von der Leyenek bildu nahi duen dirutza hori Estatu Batuek urtero gastatzen dute, eta Txinak gutxi gorabehera 300.000 milioi gastatzen ditu. Hau da, eren bat, Estatu Batuen eren bat. Baina dagoeneko Txinak eman du aurrera pausu hori ere. Base militarrak kanpoan ezartzen hasi da, orain arte ez zituenak, esaterako Solomon Irletan edo Filipinen inguruan eta bar, presentzia militar hori gero eta handiagoa da, eta noizbait hori ere lehertuko da, talka hori gertatuko da, ez Estatu Batuak eta Txinaren artean. Oraingoz, Txinak oso ongi egin du eta oso ongi kudeatu du egoera, bai ekonomikoa, bai komertziala eta militarra, baina momenturen batean talka hori gertatuko da, ezinbestean. Eta esan bezala, orain gauzak Txinari oso ongi dijoazkio, besteak beste, fokoa ez dagoelako Taiwanen eta Txinako itsasoan, baizik eta Ukrainan, ez? Ikusita zer gertatu den azken Trump irabazi eta gero, atentatu hori nola? Simulakro bat edo nola? Zer lektura egiten duzu zu? Trumpen aurkako Bai, erasoa, atentatua. Nik ez dut uste hori simulakro bat izan zenik. Ezinezkoa iruditzen zait, presidente baten aurkako, gaina atentatu bat zuzenean telebista guztietan ematen ari den mitin baten erdian antzestea. Hori iruditzen zait ezinezkoa dela, gaina ez da ahaztu behar pertsona bat hil zela. Trumpen atzean zegoen ikusle bat. Nik ez dut uste hori hala denik. Beste gauza bat da, segurtasun, bai presidentearen segurtasunak, kanpainakoak, alderdi republikanoarenak eta baita zerbitzu sekretuek, hau da, presidente horiek zerbitzu sekretuaren babesa izaten dute, horiek ez zutela koordinaziorik bertako poliziarekin eta erasotzaileak lortu zuela bertan sartzea, ez? Hankasartze eta hutsegite handi bat izan zen. Ez dakidana da, eta hor norbaitek ahalbidetu zuen hori, ala ez, ez? Baina pentsatzea hori antzestua izan zela, hori ezinezkoa iruditzen zait. Baina gero badago egitate bat, eta da horrek hauteskundeak irabazteko bultzada handia eman ziola, ez? Norbait ere iaia mesianikoa izan zela ikustea Trump ukabila altxatzen aurpegia odoletan dena perfektua zen gainera, ez? Belarria aukutu zuen, baina odola zeukan, argazki hori, gaina nik ezagutzen dut, argazki hori egin zuen Associated Presseko argazkilaria, Pulitzerra lortuko du, zalantzarik gabe, eta argazki ikonikoa da, ez ikustea hor Trump, esan ez gainera borrokatu. Bai, baina ez dut uste hori berak nolabait ere antolatu zuenik, ez zait iruditzen. Auskalo, ez dakizu, baina ezinezkoa iruditzen zait. Ondo, bai. Minutzeko dugu. Listo. Eskerrik asko guztioi, etortzeagatik. Eskerrik asko.